Rafael Puy, 1988 urtetik Pasaiako informatika arloko arduraduna da. Gaur egun, Pasaiako udalaren jarduera informatikoaren zati handiena kode irekiko softwarean oinarritzen da. Rafaelek azken urteetan udalean egin duten migrazioaren berri emango digu, administrazioan ere software librearekin funtzionatu daitekeela erakutsiz. Bai, guardian, mila esker gonbidatzeagatik. Egia esan, helik deitu zegoenean, eta esan zegoenean, ia zerbait aurkeztu nahi genuen. Ni pixkat harrituta geldatu nintzen, ze gu udaletxe txiki bagea, 16.000 biztanle baino ez ditugu, eta ez genuen pentsatzen egiten ginen hori norbaiten eredu o interesgarri izan zitekenik. Guk egiten genuen, egin behar genulako, eta gito, baina, ez dakit, norbaitei interesgarria irutzen balin bazaio, hemen erakutzeko izuet gu zer egin deun. Aurkezpena prestatzen hasi nintzanean, lehendabiziko erabakia izan zen, ni software libreaz ez dut hitz egingo. Gutxi gora bera mundu guztiak badaki zer dan, eta ze honorak ditun. Zer erakutsi dezaket nik? Guk gure xumetasun hortan egin dugun bidea. Eta non gauden, eta nola iritsi gehan horrea, eta nola inditugu migrazioak, horregatik behar bada, aurkezpena oso teknikoa izango da, eta batzuei igual arrotza egingo zaie, baina hau da guk egin dugun bidea. Nola da bilau? Bala bil? Bate jo? Pasaia, esan bezala, 16.000 biztanleko udaletxe txiki bat, berezila, erzautzen zutenak lau barretu ditu, gu ez gaude deszentralizatuak, gu desparramatuak gaude. Eta, gu udaletxeaz aparte, ditugu 3 erakunde autonomo, gaztelekuak, epaitegia, hor guztia, informatikako gure sailak, 180 ordenagailu inguru kudeatzeitu. Hoi kudeatzeko urte askotan 2 langile ongea, oain zorionez 3. kide bat ere badego, eta, hortan aitu gea. Gaur egun, 180 horietatik 35 oraindik Windowsen daukagu, baina behintzat lortu dugu zati handi bat, 145, ja Linuxera pasatzea, Ubuntura pasatzea. Gure lankide gehienek, Windows erabiltzen dute sistema operatibo bezala. Eta, egin dugun bidea, aspaldikoa da. Ja 2004 urtean, sortatu zitzaigun, zerbitzari, gure sareko zerbitzari nagusia aldatu behar izana, eta orduan hartu genuen lehendabiziko erabaki hola potentea. Eta izan zen, orduko Windowsen kendu, eta bere ordez ausartu ginen, eta sartu genuen Debian bat. Eta Debian hontan montatu genuen, ohiko zerbitzuak, LDAP, eta Samba, eta DHCP, eta holako. Eta, ordutik ona etengabe aitu gea software librearen alde. Beti olako tresnak lehen etxiz, ahal izan dugunean, beti ez da posible eta. Eta, mugarri bezala, hor erakuste izuet beste 3. Eta hain zuzen, erakutzeko izuet aurreago mintzatuko naiz, 3 migrazio horietaz. Nola gauzatu diran 3 migrazioa gure udaletxean. Hauetaz aparte, guk udaletxean beste tresna asko ere erabiltzen ditugu software librean oinarrituak. Esaterako korreo elektronikoa software librean daukago, edo web horria, edo beste hainbat tresna erabiltzen ditugu. Tamalez, dena ez da software librea gure udaletxean, gure lan eremua oso zabala da, administrazioko lan eremua oso zabala da, eta oraindik baditugu hainbat tresna derrigorrez, software pribatiboan edo.
diapositiba hau prestatu nuenean, bat jarri nuen, hemen azken aurreko hau nosis. Bueno, nosis aste honetan bertan ja kendu dugu, jubilatu dugu, eta gu garatutako beste tresna bat jarri dugu bere ordez. Gu gehu, gure txikitasunean, garatzeko habilidade pixka bat edo badeu, eta urteetan zehar hainbat tresna egin ditugu, hemen udaletxetako jendea balin badago, bakar batzuk ezautuko ditu, behar bada zerbikat edo zerga ordenantzak, udakigunez izeren bitartez, ize da Diputazioko Aldundiko informatikako enpresa, Gipuzkoan 30 bat udaletxetan erabiltzen ari da, ja tresna bikote hau, zerbikat eta zerga ordenantzak, eta gero, beste batzuk gerku, hor konpon APP-a, horiek ere gu garatu ditugu. Gu garatzen dugunean zerbait, PHP-en garatzen dugu, hizkuntza horretan, Symfony erabiltzen dugu, tresna bezala, eta database bezala MySQL. Eta azken urte hauetan garatu dugun guztia, GitHuben argitaratua dago, edo nor hartu eta bere kasara erabiltzeko. Zer ematen digu software librea? Lehenik eta behin, dirua aurreztea. Zenbat? Sekulan ez ditut kalkuloak egin, baina oso gainetik botata aurrekoan pentsatzen, 250.000, 300.000 euroko aurrezpena edo izango genuen, eta gure udaletxe batentzako, gure tamainako udaletxe batentzako bada dirua. Igual beste batentzako ez, baina guretzako bai. Gero, zer ematen digu? Malgutasuna. Dena guk konfiguratzen dugu, eta orduan gure tresnak daude gure errealitateari oso itxatxita, oso pegatua daude. Hartzeitugu eta egokitzen dugu gure beharretara. Eta ze ematen digu? Autonomia. Gaurko jardunaldi honen leloa, burujabetasuna, hoxe, guk ez daukagu gauza bat bakarra kontratatua, mantenimentua, azalduko dut, baina beste gauza guztietan autonomoa gera. Eta gainera ez zaigu gustatzen beste inoren menpe egotea. Garai batean izan genitu nolakoak eta esperientzia txarrak ere bai. Azkenean lotuta zaudenean eta zerbait erortzen danean eta deika astentzea eta erantzunik ez dezut nian jasotzen, oso moskeantea da. Eta zer eskatzen du? Lehendabizi, orduak sartzea. Derrigorrez, ordu asko sartu behar dira gauza hauek martxan jartzeko. Hala ere, software pribatiboarekin ibiltzen den jendea pentsatzen dut antzeko egoerak izango dituztela beste tresnekin, guk ere izautze ditugu beste batzuk, eta hor ere orduak sartu behar dira. Eta zer eskatzen digu? Autoikaskuntza, batez ere, software pribatiboaren ez bezala, software librean informazio gehiena dago sarean, deskargatu behar da, eta pixkanaka norbeak ikasi behar da. Esan bezala, hiru migrazioaz, hiru migrazio konkretotaz izango dut nola ingenitun. Lehendabizikoa, 2012an, LibreOffice-eran nola pasa ginen. Lehendabiziko pausua izan zen, ordenagailu guztietan instalatu genuen softwarea. Eta jendeari abizatu genien, eta esan genien, hemen daukazuten, nahi bezute saltzeaten hasi, egia zen, ez diguten kasurik egin. Jarraitu zuten beraien Microsoft Office-ekin, baina aukera hor zaukaten, nahi zuenak, saltzatzen hasteko. Ondoren egutegi bat egin genuen, eta ja abizatu genien mundu guztiari, intranetaren bitartez, migrazio datak hauek dira, horrela ingo dugu, eta badakizute. Orduan, inorrezen, gainura deitu. Geo aztertu genuen akzesekin genuen arazoa, ze badakizute, Wordrekin eta Excelekin ez bezala, LibreOffice-ek arazoak ditula, arazoak daudela, akseseko databaseak eta ekartzeko. Gainetik pasako naiz, ez daukago denbora asko, baina nola konpondu genuen, erdiak baino gehiago borratu ingeritun, beste zati handi bat kalkulo horrietara pasa genuen, eta bakar batzuk, dozena bat hola, elaboratuak zianak, datu baseak, horiek access runtimeekin konpondu genuen, momentuz arazoa.
gaur egun ja ez daukagu akzeseko database bakar bat ere, udaletxean, denak kendu ditugu. Ondoren, ikastarok egin genitun, langile guztiekin, ikastaro trinkoak, goiz osoko bateak taldekin genitun, eta oso ikastaro potenteak izan zian, eta ikastaroetan saiatu ginen, pixka bat gehiago erakusten, alegia. Ez bakarrik, horrekin, hau horrela egiten balin baduzu, horreiterrekin horrela egin behar da. Ez bakarrik hori, baizik eta gainera daukazu beste hau. Horrela jendea pixka bat erakartzeko. Eta, jendea pozikatea zen. Ikastaroak egiten eginan bitartian, dekreto bat prestatu genuen, alkatearen agindu bat, alkateari presentatu, eta orduko alkateak, sinatu zuen inongo arazoi gabe. Eta dekretoak esaten zuena zen, egun jakin batetik aurrera, gure udaletxeak erabiliko zuen tresna izango zala, LibreOffice. Eta ez bakarrik hori, erabaki izan baita ere dekretu hartan bertan, udaletxeak sortzen dituen agiri guztiak formato librean sortu behar ditula. Eta horrela egia egiten, indala ja 7 urte. Eta ikastaroa bukatu ziren egunean bertan, ordenagailu guztietatik Microsoft Office kendu genuen. Beraz, langileak ez daukaten aukera handirik. Bai, ala bai. Eta egia esan, normal juntzan, ez pentsa ez dakitze, ez bakarren batek, hau kakaba da, ez dakitze, baina, horiek ere bere albukautu zian. Eta hilabete bateko bueltan, jendeak ja ez zituen apenas galderarik egiten, ohiko galderaz aparte. Hor, zulotxo bat geratu zitzaigun, eta izan zen, kanpoko erakundekin. Gu harreman handia daukagu, Jaurlaritzarekin eta Aldundiarekin batez ere. Eta hauek bidaltzen dizkigute, oraindik gaur egun handik bidaltzen dizkigute, ez delen egindako kalkulorriak, baina makro hola potenteekin ezin diala nola nahi LibreOfficera pasa, edo handik bidaltzen dizkigute MDB-ak, teknologia, erabat gaindituta, eta horrek behartzen digu, derrigorrez gure sarean Microsofteko lizentziak eukitzera. Nola konpontzen dugu hau? Gure sarean, esan la bezala, 35 Windows badaude, sakabanatuak, bulego desberdinetan, eta erabiltzaileei ematen diegu bidea nolabait sare barrutik makina horietara iristeko. Eta, behar balin baute Wordra modu puntual batean, edo ez dela behar balin baute, horrea iristeko. Urte askotan horretarako erabili dugu Ulteo, Subar librean garatutako tresna bat, tamalez tresna honek ez du biderik egin, badirudi erdi hilda dagoela, eta gaur egun remote desktop protokoloaren bitartez egiten nahi gea. Eta esan da bezala, 7 urte pasadia LibreOfficeekin, eta normal. Ez dago inongo arazoik. Beste migrazio hola esanguratsua. Telefonia, voz IP edo delakoa. Hau ere guk egin genuen, eta guk kudeatzen dugu. Kasu honetan laguntzarekin. 2007an egin genuen aldaketa hau. Orduko eszenarioa zein zan? Genitun 7 zentralita desberdin, Alcatel denak, modelo desberdin, baina bulego desberdinetan. Elkarrekin lotuta, hori bai, orduan barruko deiak luzapenetik luzapenea zian, baina 7 makina desberdin, bakoitza bere historiarekin, eta egoera honek arazo pila sortzen zituen. Adibidez, telefono berri bat jarri nahi zala, oso lotua zegoen hardwarearekin. Ze behartzen nun toma bat libre eukitzea. Eta ez balin bat zegoen toma librerik, hardware gehiago erosi behartzen, tarjeta berri bat. Eta gaina horrekin batera lizentzia pagatu behartzen. Eta gaina hornitzaileak esaten zigun, hainbat makina oso zarrak ziala, eta aldatu inberrin ditula eta makina berriak sartu. Eta gaina telefonoak ez zuten eozein telefono mota balio, izan behar zuten Alcatelak. Oso egoera deserosoa zen, eta oso lotuta.
Eta suertatu zen, hortan nahi ginela bultaka ia zer egiten dugun, gure sarea, gaina Pasaia ezautzen badezute, berezi xamarra da, eta tokatu zitzaigun, pentsatzea, gure sarea informatikoa ere zatitu behar dugu, segmentatu behar dugu, ja tamaina bat hartzen ari da, eta hortan nahi ginela, Donostiko udaletxearen bitartez, ezagutu genuen Bilboko enpresa bat, Irontech, mundu honetan nahiko izena baduena, eta hauek daukate garatua Asterizen tresna propio bat, iBoz izenekoa. Hain zuzen, Donostiko udaletxean martxan dago, ikusi genuen, gustatu zitzaigun, badakit uste Ibarren ere martxan dagoela, eta beste hain bat tokitan. Eta hau zer da? Hau da ordenagailu bat, punto pelota. Ordenagailuenetan Linux batian instalatuta dago software bat, kodigo irekiko softwarea, iBoz, eta ordenagailu honek sarearen bitartez telefoniako seinalea banatzen du sarean. Ez dugu behar hardware berezirik, ez dugu ezer behar. Sarea dagoen tokian, telefonia dago. Orduan telefonoak jartzeko, ez dago inongo arazorik. Denbora gutxian gaina ingenon duplikatu eta klonatu ingenon bigarren zerbitzari batekin, oain daukau alta disponibilia edo delako hori, eta oso ondo funtzionatzen du. Ordutik ona, gu gea erabat autonomoak telefono berria jartzeko, luzapenak konfiguratzeko, taldeak, dena egiteko. Eta gainera, inongo lizentziarik ordaindu behar, edozin telefono IP balio digu, erabat autonoma gea hontan ebai. Eta hirugarren migrazioa, eta azkenekoa, aurten bukatu dugu, izan da Windowsetik Ubuntura pasatzea ordenagailu asko gehiena. Honekin aspalditik emiltzan, gogo honekin, nahi genuen, baina ez ginen ausartzen. Txoakeria ematen bali madu ere, lehendabiziko galderetako bat zen, Linux, bai, eta ze Linux, badakizute, daudela distribuzio pila bat, eta ez geneukan oso argi. Ubunturen aldeko zea bagenuen, baina oandik ez ginen ausartzen. Zautzen genituen Ubuntu, edo Mate, Debian bea, baina ez genekien oso ondo zer eginta. Hortan ginela, jungina 2004an Bilbon 2 urtean behin ospatzen dian ekitaldi batzutara, Librecon, eta ponentzia pare bat ikusi genituen oso interesgarriak. Lehendabizikoa, gezurroa dirudi ere da, Frantziako jendarmena. Etorri zen jendarmen informatikaria, Frantziako jendarmen informatikaria, eta harek esan zuenez, Frantziako jendarmeriako zea guztietan, komisaldegi guztietan, Ubuntu daukate jarria, 10.000 ordenagailu baino gehiago. Eta pentsatu beno, kontxo, hauek olako baliabidekin eta olako erakunde handiak apostua egiten balin badu, honek berme bat ere ematen digu, eta gu ere, erabaki genuen, Ubuntu jarriko dugu. Eta ginela beste ponentzia oso interesgarri bat topatu genuen, eta da Migaz-Free. Migaz-Free zer da? Da, Zaragozako udaletxeko informatikari batzuk garatu duten tresna bat, eta tresna honek ze egiten du. Tresna honek paketen bitartez banatzen du informazioa sarean. Eta horrek izugarri erresten du informatikarien lana. Pakete horietan zer doa? Kasik nahi dana. Nahi balin badegu impresora berri bat konfiguratu, edo LibreOfficeko plantillak, edo erabiltzaile baten hizkuntza, edo ia nahi dana. Hori modu zentralizatuan enpaketatzen da, eta sarearen bitartez banatzen da. Ordenagailu guztietara, edo talde bati, edo sail bati, edo nahi deguneran. Horrek sekulako abantaila. Zaragozara ditu genuen, hitz egin genuen beraiekin, eta laguntza berri izan dugun aldiro, oso majo portatu dira gurekin. Gero probak genitun, beta tester bezala hiru informatek jarri ginen,
astakeriak egin genizkion ordenagailoi eta sistemei, formateatu, proa guztiak, eta, ja egonkor bezala zegoenean, egonkorra zegoenean, udaletxean, toki guztietan bezala, badaude beti lago bost langile pixka bat ausartagoak edo kontzientziatuagoak, edo, haien gana jo, eta ze, animatzen zate? Eta, animatu zen nahi, jarri genion, hala, proa. Eta haien zalantzak eta arazoak ere jaso, konpondu, eta ikusi genunean gauza ondo zegoela, berriro ere, alkatearen dekretua, oaingoan gainea izan zen agindu bat, baino gehiago izan zen ja adierazpen, software librearen aldeko adierazpen formalago bat, eta hasi ginen zail, juten ginen zail batea, eta hango ordenagailu guztietan, kendu Windowsak eta Linuxa jarri. Eta pasatzen genuen hilabete bat, haien oso gainean. Ez dizitzatela izan, ez da arazo txikiena. Bestela eskusak oso errexiak dira, eta ez oso gainean. Gainea, guk Bartolos beteta daukago gure etxea, eta, nahikoa da, goian dagoen norbaitek esatea zerbait, dena pikutara juteko. Eta, gure sorpresarako oso suabe juntzan dena. Oso suabe. Arazoren bat izan dugu, baina hain suabe, ze aurrikusia genuen arren, ez dugu formakuntzarik eman. Jendeak ez digu eskatu. Ze, azken finean, harremana sistema eragilearekin bitartekari bat, baino ez da, langileak behar dutena da, tresnak, ez? Eta ez digute eskatu. Eta, ja, lehendabizikoak oindala 2 urte hasi zian, azken txuak, ointxe, udaran pasa ditugu, eta oso pozik gaude honekin. Eta, hor daukazute, hau, nik azaldu dut, korrika eta presaka, eta badirudi, pasaian, gauzak oso argi dituzte, eta zuzen-zuzenian jundia, hau ez da hola. Software honekin, hauekin bakarrik ez, beste hainbat softwareekin, hankasartzi izugarriak izan ditugu, eta proa batzuk ez diala ondo atea, eta gero ostera beste gauza batzukin, eta baina, nahiko ondo junda dena. Eta, ez dut bukatu nahi, hor iserita dauden lankideak eskertu gabe, hemen arpegia nik ematen dut, baina benetako artistak beraia dira, Iker eta Gorka. Rafai zuzentzea nahi baldin badezute galderarik. Bakoitzak bere eremuan gauza berdin egin nahi badu. Genial, siempre que la gente consiga hacer migración es fantástico y sé que es un trabajo muy difícil, pero a mí lo que me preocupa es que los procesos de migración son muy difíciles, ¿no? Hay que meterle mucha energía, pero es muy fácil revertirlos, solamente que haya un cambio de administración o que cambie una decisión y se vuelva a firmar un contrato, ¿no? Y es una cosa un poco que me desespera, porque he visto como procesos de migración muy exitosos en administraciones públicas que luego se han revertido, ¿no? Y entonces ahí yo no tengo ninguna idea o ninguna solución para... ¿Lo habéis pensado o habéis discutido estos temas? Bueno, si te refieres a la experiencia de Múnich, pues está en boca de todo el mundo y todos sabemos lo que ha pasado. En nuestro caso, la parte política ni está ni se la espera, afortunadamente. Ni para bien ni para mal. Es decir, somos autónomos en el ayuntamiento. Es decir, afortunadamente los alcaldes que hemos tenido, yo diría que todos, ninguno se ha metido, ninguno se ha preocupado de la informática. Se preocupan, como el capitán de barco que son, de que la sala de máquinas funcione. Y yo sé que soy de Pasaia, pues me viene al pelo el símil. Y nosotros hacemos que la máquina funcione, que los trabajadores puedan trabajar, y nos preocupamos mucho de que pase eso, de que puedan trabajar. Prioridad número 1, si un trabajador, por lo que sea, tiene un problema con un software, tiene que funcionar. Entonces, mientras eso funcione, los políticos, hasta hoy,
no se han metido con nosotros. Y como no somos Múnich, pues no somos apetitosos para nadie, pues nadie se mete con nosotros tampoco. Beste galderarik ez badago, eskerrik asko Rafa, zuen esperientzia kontatzagatik.